Kaixo. Kaixo, hemen. Kaixo, ongi etorri guztioi, eskerrik asko gaurkoan hurbiltzagatik. Eta bueno, pare bat galdera motza egingo izkizut. Duela aste bete atera zenuten, hortz, Ainaotz, diska berria, zein zentzazioarekin geratu zarete? Oso guztua gaude, diskoan harrerakin, eta batez ere hemen bai Durangoko azokan eukidun harrerakin. Eta berroain direktuan zemoz, nervioso gaude, gure lehenengo kontzertua dia disko hau aurkezten eta gogotsu gaude. Diska non dago eskuragarri? 39. postuan gaude eta nahi badu norbaitek pasa. Gero horre mertzan txiki bat jarri deu eta hortxe ere ongoia saltzen disko berria eta kamisetan bat. Honekin agurtuko zaitut. Eta zuei ere, zuekin Espalak taldea. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Bueno, espalakea, zestu batik. Bueno, ba, tuteratik. Guazen! Denbora saltzen nabil, gorputza saltzen nabil, naizenak saltzen nabil, utzi nako! Bizitza eskatzen, badaki! Venga, antza pixkat, Zauririk ez egin
Bueno, zemuz ondo? Bueno, bukatuko dugu, Guazen ba!
Hori! Guazen Durango! Guazen! Guazen! Eskerrik asko! Bueno, azken bi abestiak, eskerrik asko danai, etortzeatik, izton plazerra, disko berria hemen aurkeztia. Nerbilua, gutxi probauta, oantxe jirazten, baina oso guztua zuekin hemen konpartitzen hau. Hori, datorren aztian aztea salatako bira, rodeo taldiak ematea ingoitugu kontzerto batzuk, eta ostegunean egongo gea Jimmy Jazen, ostiralean Muellen Bilbon, larun bata Labalaban. Así que norbaitek etorri nahi bau, hauxe, apunta hau. Apa zuek, Mila esker! Moldetan datoz pertsonak patroi berdinez moztuak zerbait egiazkoak bereiztuko altzenuke haien plan ilun baten pamplina esan nora maitzen den esan nora maitzen den esan nora maitzen den zuen gezurren izala esan nora maitzen den zuen gezurren izala pentsamendu hauek baldira maite dudana maite aldu denen balda barnean zerbait propioa dena edo guztia zarria izan da esan nora maitzen den esan nora maitzen den esan nora maitzen den zuen gezurren itzala esan nora maitzen den zuen gezurren itzala Bueno, agur. Guazen Durango. Esan nora maitzen den esan nora maitzen den zuen gezurren itzala
Agur! Nire bila etorri, kendu kareta hori.